Gerra! A ber, Joseba, eskobara jolasten ari garela eta? Vale, pariak bai. Joseba, eskobara? Joda, nola esan. Koloriko eskalia. Bueno, ni Josebarekin sukaldatzera etorri naiz. Edurre naiz Gasteiztik nator, Fournier Karta Museotik. Eta, kartak beste egun bateako utziko ditugu, baina nik esakitut, hor da. Hobe, utziko dugu. Hor dago. Utziko dugu hor, bai. Lamar, erregianekan. Bueno, karta jokoa gauza erra da, zenbat joku daude. Musa, briska, pokerra, eskoba, ez da bukatzen, ez da? Ez da bukatzen, eta jarraitzen dira asmatzen, beraz ezin dira zenbatu. Eta bueno, ni hemen lelokeritan nahi nintzen, baina kartak zoze zerillo da, eta gaina Gasteizen museo badaka kartena, daka zue, egia esan da. Hori da, Gasteizen daukagu, zuen zain. Nola izena du? Fournier Karta Museoa. Fournier Karta Museoa. Guantxe, horren arira ibiliko gea, eta aldi berian, pasta, beteta, prestatuko dugu. Adi lagunak. Enbido. Ai. Bueno, lagunak, eta Edurne, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, bale? Bi gehiago. Txantxa zala. Bueno, esateko, hemen ingo deuna da, esan dugu pasta beteta. Eta hemen dakau betegarria, eta hemen dakau pasta iteko, orea prestatzeko, irina, semola, garillana, eta gorringuekin bakarringo dugu. Gorringua, zuringotatikan banatuko ditugu, olio tanto botako jau, eta gatza pixkate botako jau. Orea prestatuko dugu, eta gero lusatuko dugu, barruan hau sartzeko. Zer da hau? Hemen dakauna da, ganbatxo batzuk, gurina, ziazerbak, rikota gazta eta limoi pixkat. Ingo deuna da, hauek zuritu, ganbatxoa garbi utzi, gurinetan salteatu, bota beta ziazerbak, pixka labanakin golpe txiki bat eman da, sukaldatuko ditugu, eta gero, zutatik kanpo, rikota botako diogu, eta limoi pixka botako diogu, eta gatzan puntua jarriko dugu. Eta hori gero erabiliko dugu, pasta betetzeko. Eta gainetik botako diogu, saltxatxo bat, gaztan ere bai, eta saltxa hori iteko ingo deuna da. Tipulatxa horiek zurituko ditugu, gurinetan erregoziko ditugu, eta bertara botako ditugu ganbatxoan buruak. Hola, xamur goxotasun emango dio gurin horrei eta tipulatxa horrei, eta behin goxatuta da honean, esne gaina botako jo gainea, sukaldatuko dugu pixka gehiago, gehiegi gabe, eta behin hori da naia kontzentratuta da honean zaporia, ingo dugu birrindu, iragatzi, eta iragatzitzen deunean da birrinduta da honean, jarriko jo gazta krematua eta gazta urdina. Eta saltxa hori erabiliko dugu, bakero gure pasta fresko bete hoien gainien jartzeko. Ados? Oso, Bueno, eta hau esan da, ni orea prestatzen jarriko naiz, eta zuk adibidez behitu tipulatxa hauek zuritu behar ditugu eta gurinetan jarri. Zuritu bakarrik. Ba, zuritu eta txikitu. Txikitu baita. Bai, txikitu ere bai gero gurinetan jarriko ditugu. Hasiko naiz ja. Hasi. Venga. Eta aldi berian kontatu behar diguzu, bueno, ze iten dezu museoan, zer dan zehazki, karten museo bat. Bai, da Fournier Karta Museoa. Fournier, zer da Fournier? Bueno, Fournier da Gasteizen dagoen, orain Araban dagoen karta fabrika bat, 19. mendetik daukaguan. Eta, bueno, horren omenaldiz edo, Gasteizen oso horratuta dagoelako, Fournier izena mantendu da museoan. Bueno, eta Fournier museo hortan, zein da zure eginkizuna? Ni arduratzen naiz karten bildumaz. Museoan daukagun bildumaz arduratzen naiz, bai, biltegian ondo gordetzeko, edo erabili behar direnean erakusketak prestatzeko, edo maileguak egiten ditugunean, horretaz arduratzen naiz. Nienekin ez da, museoan karten bat, museo bat zola kartena bakarrikan. Osa, karta bakarriko topatuko ditugu bertan, Bai, kartak eta baita makina batzuk bebai, arrilitografikoak, kartak egiteko zenbait
gailu be bai, baina gehien bat... Bai, tapetiak eta holare bai, gutxi, tapetek eta horrelakorik ez. Makinak eta kartak. Zenbat karta mota egongo dira? Guk hemen ezagutzen dugu, adibidez, bai, bueno, urria... erabil ditugunak hor, ez da? Urria, bastuak eta, bueno, baraja espainola ditzen dana, ez da? Eta gero bestia ezagutzen duguna, rombokin... Bai, esaten ari zara, karta sorta espaniarra eta karta sorta frantziarra. Frantziarra da orduan bestia, bale? Baina mundua asko zabalagoa da, eta badaude karta gehiago munduan. Zenbat mota daude orduan munduan adibidez? Ezin esan. Badaude... karta bereziak adibidez Alemanian, beste ikur batzuk dituztena, ez dauzka urreak edo espata, baizik eta adibidez txintxarriak, keskurrak, ostoak eta bihotzak. Soko ikutuak edo, bale. Ona. Eta adibidez, hori izango da hirugarrengo mota bat, baina mundu guztian birak aibiltzen bagea, igual zenbat topatu ditazko. Indian adibidez badaude 3-4 mota desberdin, bakarrik Indian. Eta gero, ekialderago baldin bagoiaz, adibidez Txinan edo Japonieran, segun jokuaren arabera, karta sortak desberdinak dira. Hemen gertatzen den moduan. Gu normalean, adibidez, pokerrera jolasten dugunean, ez dugu karta sorta espaniarrak erabiltzen, baizik eta karta sorta frantzesak. Orduan, jokuaren arabera, erabiltzen da hori da. Eta beste lekutan ere bai, hori da, bai. Eta zezan behar nizu? Hau moztu, bai. Bai, betu, botako dugu behiko sakarrontzira, atori, horrela xe, ezin hobe, eta guain haue txikitu. Igual du pizkata handiak usten bazu, zaratik gero birrenduin behar ditugu, bale? Ez dago kuidoikan. Eta orduan, zenbat kartan mota eon aldia? Esan dezu, ia infinitua da? Baina berreun, mila? Berreun baino gehiago agian bai. Bai. Eta museuan danak topatuko ditugu? Museoan, gehienak bai. Gehienak bai, Bai, ditugu bilduman 20.000 karta sorta inguru. Beraz, erreza da karta sorta mota guztiak ora aurkitzea. Ope, ama. 20.000 zart, orduan berreunekin motz gelditu geha. Bueno, baina mota berekoak mota bereko, karo, igual espata eta bastokin daude ja, berreun desberdin, ez da? Hori da, berreun baino gehiago, bai. Berreun baino gehiago. Zein da popularena? Rombo eta hoi edazkana, edo popularro da espata eta bastok eta dazkana? Bueno, hori, segun zerrialdetan hitz egiten ari zaren, ez? Hemen ezagunenak karta sorta espaniarra eta frantsesa da, ez? Baina, adibidez, Alemaniara baldin basoiaz, karta sorta espaniarra ez dute ezagutzen. Ez dute ezagutzen, Bai, nahiko exotiko da beraientzat. Guri berdin gertatzen zaigu, ez? Ekialdekoak edo ikusten ditugunean, Eta Edurne, adibidez, museuan dazkazuen sarrenak noizkoak dira? Bai, museoan dauzkagun sarrena dira 15. mendekoak. 1428 garren urtekoak ingurukoak. 15. mendekoak. Eta osoikan aldaude, ozer daude? Bueno, karta batzu falta dira. Ematen du 58ko karta sorta zela, baina 8 karta falta zaizkigu, baina, bueno, alako aintzinatasuna izateko, bastante ondo. Bai. Ze motatakoak dira, ze papel mota o kartoi baten edo, ze larru baten gainean daude marraztuta edo... Bueno, ia 20. mendera arte, zu baldin basoiaz kartulina edo kartoia erostera oin erreza daukazu, baina ordura arte errotetan egiten zena zan papera. Orduan behar izan ezkero kartoi lodiago bat edo asenduago bat egiten zana zan paper horriak kolatu, beraien artean. Orduan lortzen zenuen lodiera handiagoa eta sendotasuna eta... Kartulina antzeko bat. Hori da, eta baita jokoan jolasteko beste errestasun bat. Paper fina izan ezkero, kontrakoak ikusi alzituen zure erregeak edo zure karta honak, ez? Hori da. Orduan horregatik egiten ziren baita lodiago. Paper bat bestearekin kolatuz. Ona. Bueno, eta museuan, karta hori guztitatikan, zein da presiatuena o zein da bereziena dakazuena? Bueno, berezien adibidez hori, esan dizudan hori, sarrena delako. Baina baditugu baita herrialde guztietako kartak, ez? Adibidez oso bitxiak dira
Indiako kartak, borobilak direlako, eta... Borobilak dira, ja, pentsatzen dugu karta guztia laukizuzenak izan behar dutela. Bai, bueno, oso erakargarria dira horregatik, ez? Eta baita kolore biziak dituztelako. Gainera karta hori guztiak banan-banan eskuz margotuak dira, eta, bueno, egia esan oso bitxia dira, nire asko gustatzen zaizkit. Eta, adibidez, ikusten dugu museuan karta bakoitza zertako baliozun, ose joku motatan ibiltze zan, eta olako historike bai, edo bakarrik kartak daudean, edo musea jun, eta ze ikusi alda? Bueno, ikusi alda bildumaren zati oso txiki bat. Bueno, esan dizudan ez, 20.000 ale ditugu bilduman, baina erakusgai egongo dira 200 eta 300 arteko ez dakit kopuru bat, ez dakit ondo zehaztu. Eta, bueno, zergatikan, leku faltagatikan, edo... Bai, bueno, gainera izango litzake oso museo aspergarri bat, ez? Bai, eromen bat izango zan, ez da? Sartu eskero eta 20.000 edo zer gauza ikusi behar, ni behintzat... 20.000 danean, edo zer gauza danean, ja asko da, bai, aixe. Ondo. Bueno, hemen horea ikusi zuen prestatu etela. Guain gogorxa marrazeon. Reposo berri zateu, reposo bat emango jo beharra, eta reposo ostuan beste golpetxo bat emango jo, eta gero jasiko geha makinan luzatzen. Vale, hori nahikoa da honekin. Tipulatxa oso ondo indezu. Ingo izutena da, aterako detena da hemen sartaitxo hau, oso ondo. Ingo deuna da gurina jarri, eta gurinan gainean, botako jo ja, tipulatxa gozatzea. Eta bitartean jungo geha erreportai bat ikustea. Zehazki jungo geha La Bottega de Filippo, eta gaur pastakin gaudenez, beste oseik zingo dugu pastakine bai. Adi lagunak, guazen bertan. Kaixo, Xabier Lamaza naiz, Amelia Jatetxe taldeko zuzendaria, eta gaurkoan La Bottegara gonbidatuta zaudete. Gaurkoan, italiarerako taberna txiki baten funtzionamendua eta filosofia ikusiko dugu. Beno, Bottega di Filippo, orain dela 2 urte terdi ireki zen, Donostiako zentroan, Reyes Katolikos kalean, eta sortzaile moduan, Paulo Airaudo chef argentinoa eta italianoa bai daukagu. Eta beno, Bottega bat, tabernatxo bat esan nahi du italieraz, oso taberna txiki bat gara, barruan 5 mahai ditugu eta gero terraza bat daukagu. Eta hemen etxean egunero pasta egiten dugu, pasta freskoa egiten dugu, saltxak, tomate saltxak, ragua, dana egunero egiten dugu, bermu italianoak ditugu, gazta italianoak, produktore txikien produktuak izaten ditugu, eta bueno, modu bereizgarrian, guk ez daukagu menu finko bat. Hau taberna bat izan da, Niko gure sukaldaria egunero merkatura juten da, eta egunean egunekoa erosi egiten du, eta sukaldatu egiten du orduan. Gure menua egunero aldatu egiten da. Zergatik etortzen da gehien bat jendea Bottegara, eguneko pasta desberdina daudelako, ez? Tomate desberdinarekin, saltxa desberdinekin, urtaroko, barazki desberdinekin, eta hori da, funtsean, guk eskaintzen dugun berezitasun hori. Gaur Bottegan, lasaña bat egingo dugu. Eta ikusentzulek esango dute, lasaña bat, baina lasaña italiarra da, eta italiar sukaldari batekin egingo dugu. Orduan, ni uste hemendikan 2, 3, 4 ideia berriatea daitezkela egunero egiten dugun edo askotan egiten den lasaña hori hobetzeko. Beno, hemen orain Nikola gure sukaldariekin gaude. Eta leheno esan dizuetan, gure etxeko lasañaren bereizgarritasunak repasatuko ditugu, azkar, eta orduan 4 elementu ditugu. 32 hilabeteko parmesano gazta, beste puntu bat, eta hau hobetu behar deuna da Euskal Herrian da, pasta fresko bat egin behar dugu, eta gero 2 puntu ditugu. Aragi ragu bat egingo dugu, eta hemen bizpahiru truko daude. Alde batetik, dala saltxa tomatea naturala izan behar dela. Bai alabai, gero eduki behar du ardo pixka bat, eta bai eduki behar dugu esne pixka bat. Eta gero, 2 ordu terdi hor pot egin behar du. Ez da azkarrago jun behar, eta ez da geldoago jun behar. Eta gero egingo dugu besamel bat. Eta besamel honen bereizgarritasuna da, nahiko urtua dela, ez? Hasi behar geha besamelarekin beti, gero egin beharko genuke pasta montatzen. Lasaña italian,
tradizioa da, eta tradizio hori astean behin, igandetan familia biltzen denean sortzen den plater hori da, ez? Familian disfrutatzen den plater da. Eta gero hasiko ginateke ragua, bexamela, parmesanoa eta pasta. Eta horrela, etxeko kapan izango dira 3-4 bat altuerako, lasaina geratuko zego. Botegan egiten dugun etxeko lasaina kanonikoa da, boloñesa estilakoa da handa, baina hortik aurrera 1000 aldaera egon daitezke lasainarekin. Azkenan urtaroko barazkiekin egin dezakegu, alkatxofak egon daitezke kalabazinakin, tomatearekin, nahi dugun guztiarekin. Eta arrainarekin berdin, hau da, izoginarekin egin dezakegu bakailaoarekin, nahi dugun guztiarekin aurrera egin dezakegu. Eta noski, barazkiekin bakarrik, vegetala. Eta momentu honetan, labera sartuko dugu lasaina, guk hemen jatetxean 160 gradutan egingo dugu, baina etxean gomendagarria da 180 gradu eta 45 minutu labean izatea. Lasainari 30 minutu utzi behar diogu, gero bestela hasieratikan apurtu egiten badegu, dana desegin egiten da, eta 30 minutu horiek behar ditugu bikain ateatzen. Eskerrik asko bizitagatik eta botegan itxoingo zaituztegu. Honegin. Agur, bon apetito. Haupa Xavier eta haupa Nikola, zer lasaina indezu, ai ama, ederra itxura, eta gila esan, holako jatetxek arrakastan daude, jatetxe italiarrak eta, egia esan, pasta, pizza eta holako gauzak ezketan, gustatzen zaigu, Bai. Dana, ona eta merkia, ona, besarka da hondi bat, eta horrela jarraitu. Gurean jarraitu behar dugu, hemen dakauna da, tipulatxa goxatzen, orea hemen txe, eta egin behar deuna da, beitu, barrukoa, jun behar nahi ziten, eta egin behar dituguna da, hauek garbitu, bale? Orduan, hauek garbitu goitugu, bilon artean jungo garbitzen, bale? Venga. Ingo deuna da, beitu, hemen gorputza jarriko ditugu, eta buruak zuzenian bertara botatzen jungo gea, bale? Ondo. Hemen hause, nahazue beitu, azal guzti gotako ditu. Azal guztia? Azalare, bai, gorputza esik, beste dena bertara, nahazu beitu, jarriko izuten hemen, platertxo bat, hola etxe biliko dantzan alde bat itiz, eta 2-3 ititu gunean botatzen jota gea, bale? Listo. Ondo. Bueno, karta guztiak jolasteko aldia, o jokatzeko aldia, no, taroten ere bai ibiltzen dira, oie jokatzeko aldia, edo bertarako dia, edo nola dijo historia? Bueno, berez, tarota hasiera baten eta gaur egun joku bat da. Bere erregela bereziak ditu, bere arauak ditu, eta nik behintzat ezagutzen dut oraindik Frantzian hainbat lekutan erabiltzen dutela oraindik tarota joku moduan. Baina gero badirudi 18. mendetik aurrera edo, kartasorta berezi batzuk, kartasorta italiar berezi batzuk, tarotera jolastera erabiltzen zienak, hasi ziren erabiltzen baita horrelako irakurtzeko, etorkizuna asmatzeko edo horrelako gauzetarako. Eta oin, egia esan, orain tarotari buruz entzuten dugunean, pentsatzen dugu bereziki direla horretarako. Baina bada joku bat, bere arauekin, eta bai. Eta baldakigu orduan karten jatorria, onundik etorri dian honea? Bai, bueno, ekialdetik etorri ziren, hainbat invento bezala, ez? Papera, polbora, holako inventoak beti izaten da, ez? Inventos txinos direla moduan, papera bebai, eta kartak bebai. Erdiarotik edo jusien pizkanaka mendebaldera etortzen, bide komertzialetatik bidez, eta gero Mediterraneotik baita Italiara eta Espainiako kostaldetara. Orduan ia izan komertziotik ia Mediterraneotik etorreko zen, ez da? Penintsulara. Hori da. Eta jakiten dira zein dian lehendabiziko kartak heldu zianak honea? Zeintzuk diren ez dakigu. Badakigu 14. mendean zeudela, baina 14. mendeko karta sorta horiek ez dira kontserbatu, ez dakigu zelakoa ziren, baina badirudi hemen ezagutzen diren 15. mendeko kartak, hoien kopia edo hoietan oinarrituta
egongo zirela. Hori, behintzat, hola uste dugu. Eta... Hauek botako dut, ezta? Bai, hori ja bota bertara, gurina botako dugunea, hemen ganbatxuak, nahazu ganbatxo horiek, hau errazkara, ganbatxo horiek bakoitza 3 puxketetan ingo dugu. Bale? Hola ja jarriko dugu gurinetan dantzatzen, goxatzen, eta behin goxatu diala, ja, ziazerba botako jau segituan, eta bukatzen denean, kanpoan botako jau gazta. Vale, eta hau ingo deuna da, garrantzitsua, bertan botatzen deunean da goxatzen eusten deunean, gero botatzen deunean ez negaina berdin ingo dugu, baina buruak sanpatu ingo ditugu horrela. Xamurtasuna eta barruko koralak ateatzeko. Eta, adibidez, hasierako karta horiek ze irudi zituzten? Hori jakitea alda? Bueno, badakigu Turkia aldean konserbatzen direla 16. mendeko karta batzuk, eta hoien kopiak edo izango ziren, ez? Orduan, adibidez, gu museoan daukagun karta sorta zar hori, horrek ere baditu urreak, kopak, espatak eta makilantzerako zeo-zer. Orduan, badirudi, Espainian eta Italian egin ziren hasierako karta horiek, nahiko antza aukiko zutela. Eta lehen, esan dezu, Fournier fabrika bazan, Gasteizen zona kartak ite zituena, ez da? San eta da. San eta da. Bai. Jarraitzen dute egiten kartak? Bai. Bale. Bai, ez Gasteiz. Ze kartan mota egiten dira hor? Orain gehien bat egiten direna, dira, karta sorta espaniarra, karta sorta frantsesa, gehien bat kasinoetara zuzenduta. Bale. Eta gero hainbat karta mota, orain, ez dakit zelan deitu, orain gaztek erabiltzen dituzten hoietako bildumak eta egiteko dienak, hoietakoa bebai. Eta, orduan, jarraitzen dut, noiztik handago martxan, noiztik handiten dira kartak bertan? Gasteizen 1870-etik. 1800 eta? 70-etik. Ope. Eta jarraitzen da, pentsatzen dut evoluzio bat egon gozala hasieran itezian kartetatik oain iten dianean. Bai, hasierako kartak litografia teknikaz egiten ziren, hau da, harrietan margotuta edo harrietan horrelakoak dira harriak, horrelako handiak eta harrietan margotuta edo irudia jarrita eta irudi horiek paperera pasatzen ziren. Eta gero baita kolorea ere gehitu zitzaion eta hola. Baina, orain offset teknikak eta teknika modernoagoak erabiltzen dira imprimatzeko. Eta pentsatzen den leheno pizkat eskulanagoak izango ziala eta guain mekanikoagoak izango diala, ez da? Bai, hori da. Vale. Hemen, behitu, ez da gordini jungo, barruan di joan ziazerba, baina bai, huelta eta huelta, eta ziazerba gaine hauen nola gaztiak dian, baby esategian horiek, ez du bihar gehiagik zukaldatzea, bestela xarma galtzen due. Eta hemen ningo deuna da, betu, nik botako izu bain, honea, betu, ziazerbak eta langostinuak urinetan salteatuta, botako izut, bale, barruan, botako izut gatza pixkat, horrela, xe? Añanako gatza izango da, ez da? Añanako gatza, ona, hemen botako izu honea, a ber, rikota guztia, eta rikota hori ingozuna da, guain sardezkakin dena nastu, bale? Venga, hoi listo dakau, honi falta zaiona da ireki puntxu bat ematia, eta gure errezeta bideratzen egia. Bueno, eta Edurne museua, nolatan sortu zan? Zergatik anadiez, bai zeola enpresa, baina museua nolatan etorri zan, zenek erabakizun hori martxan jartzia? Bueno, gaur egun museo publiko bat da, Arabako Foru Aldundikoa, baina jatorriz fabrikan sortu zen. Heraklio Fournierren bilobak, fabrikaren zuzendaritza bere gain hartu zuenean, 1916an, hasi zuen aldi berean bilduma bat, karten bilduma bat. Berak kartak ezagutzen zituen, fabrikan egiten zituztelako, baina mundu osoko kartak biltzen hasi zen. Eta horren arira, zerbaitin bihartzan, eta... Horreira, gero, 1984an, aldundiak bilduma erosi zuen, eta ordutik... Orduan museoa aldundiana da. Hori da. Bueno, kuadrilla,
Eharra lanakin ditugu hemen, Itzein daitzen, baina bagoa zaurrak aguain hemen limonzukoa bota. Vale, hoi dena ondo naztu. Eta ingo deuna da, beste erreportai bat ikustea jungo gea. Hemen, ikuste zuen nola da egin, lehen goxatzen, gure ganbatxoen buruak gurin eta txalotan, ingo deuna da gero birrindu, eta honen berdinak gero iragatzita gero gaztak gehitu. Eta hau, listo dakau, gero gueltan hasiko gea pasta lusatzen eta betetzen. Eta gero dena plateraratu elkartu eta jaten. Ba, hau dena esan da, zehazki jungo gea Aralar tabernara, eta bertan, ehundoko gauza, goxua prestatu gue. Kroketatzo batzuk guztet. Guazen ikustea. Kaixo, gugea, Arantxa, Miren eta Mikel, Aralar tabernako jabeak, hemen Hernanin gaude, eta ekutsiko dizugu taberna eta sukaldeko lanak, kroketak adibidez. Nere aitak taberna bat alkilatuzun, ni 8 urte nitula. Aita eta ama bilak, aita barran eta ama sukaldean. Eta hoi bukatu nintzen, eta aitak zaukan lagun bat, beraz zaukan taberna bat, Lize gauzoan. Han beste 7 urte euken egiten, eta gero, taberna hau salmentatzen. Esan dut, egausin taberna eta oiko pisua. Eta, eta noa jarriko dugu, o maioak, edo Aralar, edo Balerdi. Eta, jarriko dugu Aralar. Eta Aralar, nabazkigu, 41 urte, Arararekin. Eta niko teniz mostra horrean, eta nire bi arrebak, goien, sokaldian. Lan egiten dugu, goizean, goizeko 10etan erikitzen dugu, pintxok eta dena, eta sukaldea dago atxaldeko 3 arte. Eta gero, 6 terretatik pintxo berez azten dira, gabeko 11etan iztea sukaldea. Eta 12etan itxi, eta hoi astez, eta aste burun, irikitze dugu 11etan, egon guzin egoten gara, eta gabian dauka ordutegia, ordu biterik hartu. Pintxoa ditugu hotzak, ensaladillana, txakana, gero beru bat tortilla, egiten dugu tortilla patata, tortilla txoixona, bakailuana, eta gero frituak. Kroketak berezi jadia. 5 klase ditugu, urde espekuana, espinaka gama, gazten txaurra, bakailuana, eta ontxoana. Eta hori matzen dugu plater kombinatuak, hori tartzeko, sandwichak, hamburguesak, irrazioak. Honea etorri eta goziak ez dezute pasako. Hori bai, karterak etorri, taberna ekutsi zuet, eta guain dago, nire arreba dago, goien, zai, zueri kroketa nola egiten dituzten, esplikatzea, eta dastatzeko ere bai. Hemen gaude sukaldean, Arantxa dago Urdeazpiko kroketak egiten, eta nik orain egin behar ditut espinaka eta gamba kroketak bildu. Nola egiten ditugun ikusteko. Masa, Arantxak egin du lehen, eta egiten ditu espinaka freskoarekin, ganban azalak frejitu pixka bat, esnea bota, eta hori ja masari bota. Eta gambak txikitu pixka bat, eta hori dena batea. Normalean horrela antolatzen gea, Arantxak egiten du masa, gero ostutzen utzi, eta gero ja hotza dagonean, ni biltzen ditut, edo Arantxak, edo libre dagonean. Irinean pasa, arrautzean eta ogi raiatuan. Eta ja prest. Errezeta hau dator, nire ama hasi zen, oain dela 41 urte, kroketak egiten, baino Urdeazpikoarenak. Eta gu jarraitu dugu, baino sabore desberdinetakoak egiten ditugu. Jendeak moda bezala, igual jarten da pila bat Urdeazpikoarena, eta beste batzutan, igual espinakarena, dena, asko jaten da, edo gaztarena, baina, hori da, moda ematen du bezala. Masa bakoitzeko normalean, 150 inguru ateratzen dira. Kroketan osagaiek, normalean, bertako produktuak egiten ditugu. Esnea adibidez, igeldoko esnea da, eta bestea ere jarraitzen dugu, denean gaztarena, iriezia balgo gazta, hemengo produktuak. Eta, tamaina gutxi gora bera egiten ditugu, baina, ja daukagun urria hartuta, eskuakin edo pisuagatik. Eta bukatu ondoren, ja frejitu ingo ditugu.
hemen gaude Hiruan Aierre bat, gure kroketekin. Nahi badezute etorri, Hernanira Aralarrea, gure kroketaz daztatzera. Bale, venga, hemen zuen zai gaude. Eskerrik asko. Agur, agur. Agur, agur. Aupa nahi arrebak, eta aupa zuen kroketa goxo hori, ze itxura, Bai, benetan. Ai, ama. Esan, errekitan daztatzeko pasatu berko hortik gane bai. Bezarka da hondi bat eta jarraitu horrela, goxatu arazten denoi. Gurian jarraitu bierdeu, hemen txe. Horea dakau hemen, ingo deuna da hemen di pasatzen hasiko geha, behitu, hemen dau potoluenan, batian. Eta jungo geha geisten. Gero irura, eta gero jarriko deu gehienez bostian, bale? Eta dana pasaberrian, behitu edurne, ingo deuna da, horea hemen dakau, reposua osondo torte zaio, beharrezkoa da. Dena pasaberrian, behitu zengo duen, Ingo duguna da, irupusketetan, adibidez. Vale. Hau, pixkat, zanpatuko dugu horrela. Eta pusketaz pusketa jongo geha. Erresago iteko, bale? Vale. Irina jarriko dugu pixkat hemen lurren, pixka makinane bai, eta pixkate bai, masatxuei botako jo. Vale? Ingo zuna da, aurrena eskukin hola zanpatu. Vale? Gero, batian jarriko dugu, potoluena dala, eta mendi pasatzen azte geha. Vale. Eta ja, eusteunian, fina eusten dut, bale? Bale. Eta honeak akartzen dut. Horrela. Bat egiten dutenian, Eta ja horrengo bira txanda, pasatzen bian. naiz. Vale. Taka. Eta gero iruan, eta gero hola jatzitugu, Vale. ni sartuko, eta hemen dakaun, betegarria, mangatxuan, gero, bertan pinporta jartzeko, hemen ingoetena da, hemen dazkau, otarrainzkak, gurinetan, potxatu deun, txalotetan, eta baitare, jarri dugu esne gaina, ingoet, hau birrindu, eta krematu. Eta hemen dakauna da ura, gero egosteko. Lana banatu ditugu eta jarraitu behar duen mingaina ematen, bale? Venga. Bueno, esan dako, hau hemen jarrikoet, eta gero hori birrindu eta hoxe jarri. Bueno, jokutan ebai, badakit kartak, debeku puntu bat eukizuela garai batian, zeatikan, jendia jokatzezun dirua eta horreuntzian bere Bai. tirabirak, ez da? Bai, gehien bat horregat izan. Aitzaki moduan esatezan, jende askok jokuaren gatik adibidez esala mesetara juten, baina arrazoia zuk esan dozuna da. Dirua tartean dagoenean, guztiek nahi dute zertxo bat edamatea, ez? Eta orduan, zergen aldetik eta horrek zeukan zer ikusirik. Orduan, Europa mailan herrialde guztietan debekuak egon ziren. Debekatu inzan jolastia? Ez, joku batzuk. Joku batzuk. Bai. Apostuak zauden lekuan. Hori da. Vale. Eta, gero, nola etorri zan horren buelta edo nola izan zan? Bueno, ondoren, egin izan zena zan, zergak karten produkzioan eta karten salmentan kokatu. Ez jokalarien partetik, baizik eta ekoizlearen eta saltzailearen partetik. Ados. Horregatik agertzen die oraingoetan ez, baina 20. mendera arte agertzen dire karta sortan hainbeste zeilu eta zigilu eta timbreak eta horrelako markak jakiteko erosten dozun karta sorta hori badaukala ja zergak ordainduta edo, bueno, legala dela hori da. Bai. Eta gero karten motitan, hau zertzan, mundu guztia jolastezun, aberatzen joku bazan, jende xumen jolastezun, zen ibiltzezan karta jokuan gehiena? Bueno, nahiko zabalduta zegoen eta dago, ez? Zeuden karta sorta arruntagoak jende guztiaren eskura, ez? Baina aldi berean, egon dira bebai, beste karta sorta batzu, agian eskuz margotuta direnak, edo kolore gehiago dituztenak, fabrikatzeko garestiagoa direnak, beraz, erosterakoan diru gehiago balio zuten, ez da? hori da. Hombre, egia da ere bai gero, karta joku bat jolasteko, ez dula mundu guztiak euki behar karta jokua, ez da? Hori da. Kuadrillako batek eukita nahiko izateala, ez da? Hori da, kuadrillakoak, hausokideak, edo zein. Ados. Bueno, eta Edurne, bilduma museokoa, giota gehiago daude, giota gorago dago, ez guendik eta jarraitzen dezue karta berrik erosten, o topatzen baituzue berreskuratzen edo... Bueno, pizkanaka badoa gehitzen bilduma, ez? Badoa handitzen.
Noizean behin heltzen zaizkigu doaitzak, edo noizbait ale bereziren bat aurkitzen dugunean merkatuan, saiatzen gara egokia baldin bada bildumarako, ez edo zer karta sorta, ez? Saiatzen gara bildumarako lortzen. Eta esatituzun guzti horietan badago baten bat esatezula. Lekuntan badaki badudela batzuk, baino ez deu lortzen. Ez dakizin badaude, baino kolekzionista bat edaka eta ezin dia lortu. Egia esan, museoan baditugu nahiko karta sorta, eta badaukagu nahiko lan museoan bilduman dauzkagun kartekin lan egiteko, kudeatzeko, erakusteko, mailegatzeko, beraz, ez gara gehiegi horretaz arduratzen. Baina, karta sorta berezi bat agertzen denean, edo proposamen berezi den bat, arreta ematen diogu, baina, bitartean badaukagu zer egin museoan. Ados. Badaudela ez dakitzen bat ezan ez un hogin, ez dakitzen bat ezan ez da. Hemen izkina kendu izkilot, bestela ez dira xamurtuko. Berriz. Bizirik handago izkina hori, ez da? Lasai, ez da ezer gertatzen. Haingo deuna dare horrela pusketetan erresago deseiteko hemen barruan, eta hemen daka gazta krematua, baitare gazta urdina, ibilita altzaude aparato horrekin. Gutxi. Gutxi, baina ikustea zozibili dala, Etxean badaukagu bat, baina ez dugu gehiagia erabiltzen. Gu berdin, laneko erabiltzen dugu lantokia, baina gero etxeako erosin gendun bat, ben eraman genuen zen mola eta aurrenengo gaztetan nola pixkat emozionauta, eta gero angelditzea, etxeko eskinetan, aparato guzti. Hori da, bai. Hemen ningo deuna da, behitu hau, guain, errexera eskrematuko, nola saltxa epela da hon, gazta segituan krematuko dugu hemen, baina guain, edurne eta bilok hasiko geana da, gure pasta beti horiek txukuntzen. Orduan, ingo deuna da, behitu, ni uste ja aukenduko deula, hemen soberan eukiko ditugu iskina batzuk, baina ez da ezer gertatzen. Segatikan, eskinan sobratzeidan pusketa horiek, aldia bota berriro bolatxu batik eta berrera bili. Ingo deuna da hau hemen dikan kendu, txukunago ibiltzeko, hemen txutziko dut, eta hemen ingo deuna da guain, tablan behian izpeatzeko, oso ondo dakau, ze ondo. Ingo deuna da, irukiak inbiar ditugu, Orduan, irukiak iteko, hemen dikazten bagea, adibidez, ingo deuna da, karratua, eta karratua inostian, bat alde batetik beste aino. Bale? Hola utziko ditugu. Eta edurne, nondik heldu dira adibidez azkenengo karta berezienagola? Museora? Bai. Bildumara sartu den azkenengo karta sorta da Txema Agustinena. Eta, zein da hori? Alpinist 54 karta sorta. Bera, mendizalea eta eskalatzailea izateaz gain, oso marrazkilari ona da, eta karta sorta bat egin zuen, mendiarekin lotuta. Beak? Bai. Oso irudi polita ditu, bai. Merezi du. Eta karta horiek ere bai beak ze txorta desberdina ditu eta bat eman dizu? Bai. Karta sorta frantziarra. Eta bai, karta sorta horrekin jolastu dezakezu eta baita, hor bertan agertzen diren irudiaz gozatu eta baita QR kode batekin laguntzaz, ere hor beste informazio gehigarria duzu irudien agertzen denarekin batera. Hemen gauza bat inbiar dugu, Oiek itxi eta lotu inbiar ditugu, bale? Inbertetena da, ur pixkat hartu hemen. Ur pixkat hartu ostian, inbiar deuna da, ertzak ugurtzi, bale? Emango izut, igual, holaxe, brotxita bat, bale? Eta honekin iten deuna da behitu, nik iten bat horrela, eta irtetanak igurtzitza ditugu ondo, eta izten juta geha, bale? Nik enduzko izut hemen soberan dakaun hauek, hau eta hau ere bai, eta biei astu zai botatzi hau. Biei, baitegarria, falta zeia. Erditik. Hori da, erditik, ekarrizu eta gero hemen, eta gero beste. Zanpatu bildurri gabe. Bale. Zanpatu bildurri gabe, sardezka dakat hemen, batzutan aldain horrela pixkat. Baita. Eta gero, hartzen dugu horrela, iten dugu horrela, eta bi hauekin fuerte ite dugu. Eta ja peixkitu egin da uste dugu, bale? Listo, bai. Venga. Ona, hemen, zandakua, hauek itxi behar ditugu, egosten jarriko ditugu,
eta bagoaz txiriketxak. Eta mundu guztian, hemen bezalako kartazaleak dira, inbeste joko daude mundu guztian zehar? Bai, badaude, Badaude. bai, herrialde bakoitzean beraien jokoekin, baina bai, badira, bai. Bada, adibidez, jokun bat mundu guztian jolasten dana? Pokerra, adibidez? Hombre, pokerra nahiko ezaguna da, bai. Pokerra esango genuke hola Agian gehien bai. ikusten dana, ez da? Agian bai. Agian bai. Vale. Eta adibidez, karta mitikoenak zein izango genituen diziala? Espainolak? Edo frantsesak esan deun bezala ronbota hoiekin? Pokerrekoak igual izango diare bai, aldi berian? Ezagunenak? Ba, esan duguna. Segun zein herrialdetatik Ja. hitz egiten ari Ja. zaren, hori da. Hemen komentatu duguna. Eta? Espainiarra eta frantziarra. Ah, bale. Bai. Hauek listo. Hau ere bai ditugu. Bai. Guaz errurrengoan bila. Onda, bale. Eharra indegu hauek. Kiston goxua geratuko zaizkigu, Hola, hasi hartu. Itxi. Garrantzitsua da ondo iztia. Sakeo pena da, egostea bota. Vale. Eta errepente, zia zerbak dantzan ikustia horruretan. Gertatzea, eta gertatuko zaigu igual, Baino, saiatu ondo izten eta gehiena barruan gelditzia. Ondo, bale, bai. Bueno, eta Edurne, zu noiztikan zaude museoan lanian? Uste askoan ja? Ba, ni dara matzat 15 urte ja lanean. 15 Museoan, urte? bai. Urte asko, ez da? 15 ez daltzen, baina ia, bai. Ia, Bai. ondo. Eta zure eginkizuna berdina izan alda hasi zinean guain. Gauza ezberdin egiten dituzu museoan. Bueno, bai, urte hauetan. ez gara aspertzen. Zate aspertzen. Bai. Ze, bueno, eginkizunak berdinak dira, baina asko. Asko dira. Beraz, badaukagu aukera, aste batetik bestera, lan desberdinak egitea. Ados. Hori ondo egotea, ez da? Pixka alde batetik bestea moitzeko, eta ez beti berdin egiten egoteko, Hori da, bai. Zenba laguntza dute lanian bertan? 6 bat. 6 bat lagun. Bai. Vale. Bueno, paseate, kuadrilatxo bat, ez da? Nahikoa, urte bukareko afaiaiteko. Bueno. Ondo. Eta zuen Bazkaia eta geho kartetan jolasten dezue? Musian? Ba, niri egia esan, ez zait kartetan jolasten bat ere gustatzen. Ez, Ez, Eta hori? ez zait gustatzen. Mani hartu dizu, Ba, ondala txikitan- mogost urtere hola zeinan, oguain gutxio gustatzen ba, zaizu. txikitan jolasten nuen, baina gero ez dakit, igual, ba, ikusita, ba, mus partidak ez zirela inoiz bukatzen, eta itxoin behar zala, mus partida bukatu arte, ba, beste zerbaitetarako, ba, agian horregatik, Ja, mania pixat bai, hartu diozu. apur bat, izan leike horregatik. Gu jolasten dugu, guk etxen da jolasten dugu, Bai. bai. Amakin da hola, eskobara ere bai jolasten dugu, ba, mitiko txintxonea, eta gero amestoitarren artian, familian afaia dakaunien gabonetan, musa, beti da hor, beti. Bueno, hementxe, ingo deuna da, hau dena, egosten jarri, eta egosita daudenien, azkar egosten da, 4-5 minutuan, gehienez, egosita aukiko ditugu. Ingo deuna da, guain, behitu hau, irekitzeko dakau, sartu baino lehenuo, beste zapaldu bat emango jo, itxidura honetan, fuerte, ez irikitzeko, bale? Bueno, itxingo dugu, irekiten hastia, zeatikan irekiten egin behar du, bota, 3-4 minutu, kanpora, saltxa jarri, eta jatera. Ados? Oso ondo. Bueno, hementxe gaude, lehendabiziko tandatea deu, bigarrena sartu deu, eta bagoaz plateraratzea. Hau jarriko jo, azpinan, gambatxoekin indakua, hau dago, ezino bia, lagunak, azpin jarriko dio horrelaz, Bueno, eta, badakat txiste bat, guain kartekin, musan historiakin, badakat nik txistetxo bat buruan guantxe, kontatu ingo izuet. Haba zeirutze zaizuen. Baseon mutiko bagaztia, urtez eskana, urtetxo, besteik ez. Ta mus bakarrik esatezun. Mus, ta, bala, letxe. Meikoan eramango jo. Meikoan eramantzi joen, eta zer da kaumiak da. Jo, mus bakarrik esateula. Ez du beste hitzik esaten. Ez, Ta, bueno, galdera batzuk ingo izki jo. Astea galdetzen, zure izena eta mus. Zenba lagundaz gazuta? Mus. Nun ikastezuta? Mus. Zein da zuren egin izena eta? Mus. Ahi bala, letxe. Eta esategu orduan, bertakoak. Bueno, ba, ez dakit. Ez dakit zer du nume honek, baino beste galdera pare bat ingo izio, eta berz esaten. Eta orduan, ba, meikuak susmu hartzen dio, eta esaten dio, bueno, galdera bat ingo izuta. Ta segunda gaur. Ta esate jo, mus. Ta esate jo, meikuak.
bi gehiago. Eta arek esateu, ordo! Eta esateu, ba, kidizetakan zure umiak. Eta zer dakaba? Gutxinez, 3 errege. Hoxe esan, txiste lelokeiba, gutxinez 3 errege. Hau da, bueno, museuan idatzi txistia, bale? Kartekin zer ikusia gata. Ados. Arginaren txoakeiak, eta antxe jarri nazu. Bueno, launak, hementxe gaude, indeura gure platera, guain perexil pixka eta olio birgina otako jau, eta museua, segunetan irikitzea, noiztik noa otea irikita? Bueno, ba, aste hartetik igandera arte. Aste hartetik igandera arte. Hori da. Ordutegia? Ordutegia, ba, 10:00-tatik ordu biak arte, atzaldean, 9:00-tatik 6:30 arte. Bueno, badakizue, zuena karta mundu ezaututa zenba karta mota dauden, han egongoa. Zu egongo atzea behaien zai, eskusa balik. Han egongo naiz? Han egongo da. Bueno, lagunak, hementxeak gaur elkarrekin indeun pasta betia, eta besteik gabe, arratzaldeuna pasata bihar arte. Agur.